Eta ongi etorri gaurko osoko bilkurara. Aztergaiekin hasiko gara. 2026ko apirilaren 24ko osoko bilkuraren akta onartzea. Egun on. Alicia? Bai, egun on. Quiero darle las gracias a Izaskun por la traducción que me ha hecho, ¿vale? Me la ha enviado y eskerrik asko. No sé si está. Eskerrik asko, Alicia. Eskerrik asko, Izaskun, eh? Eskerrik asko. Bai. Bigarren puntua. Onartu 2025 eta 26garren urteetako ordaindsarien igoera. Jon, mesedez? Egun on guztioi. Espainiako Gobernuak alde batetik eta UGT eta CSIFek beste aldetik sinatutako akordio bat dela medio, 2025 eta 2028 urte bitartean administrazio publikoko langileen soldatak igotzeko aukera ematen da. Horretarako urteroko plangintza batekin. Igoera ehuneko 2,5ekoa izango litzateke 2025 urteko soldatetan eta ehuneko 1,5ekoa 2026 urterako. Legeak ezartzen dituen jarraibide guztiak jarraituz, 2025 eta 2026 urteetarako igoera hauek gurera ekartzeko puntu hau osoko bilkura honetara dakarkigu. Puntu honen inguruan aurreko asteko antolakuntza batzordean informatu genuen eta orain bozkatu egin beharko genuke. Eskerrik asko guztioi. Ez? Egun on danori. Bueno, guk batzordean aurreratu gendun moduan, puntu honetan ezezkoa emango dugu, alde batetik, eta argi utziz, ez gaudela inondik inora funtzionarioen soldata igoerari, soldata igoeraren, igoerarekiko erabaki horrekiko, ez gauzela bat, kontra, de hecho ondo iruditzen jaku, baina ez duguna ondo ikusten inondik inora da politikarien soldata igoera, politikari liberatuen soldata igoera, ez? Eta ezin dugu baiezkoa bozkatu, batez be, Jon, zuk bere egunean guri eskatu zinuzkunean, edo, bueno, erantzukizun ariketa honetarako bide eta baliabideak erakutsi zenizkigunean kasu horretan, eta zuek ez dozuenean soldata igoera horreri uko egin, ez? Eta oso adierazgarria da, esaten duzuenean, ez dagoela edo herritar edo eragile desberdinak zuengana jotzen dutenean, esaten, bueno, iniziatiba desberdinak mahai gaineratzerakoan eta esaten diezunean hori bideratzeko dirurik ez dagoenean, baina aldi berean zuen soldatak goraka egin duenean. Eta oso deigarria da, kasu honetan, Ainhoa Salterain alkatearen diru sarrerak, ordainsariak, legegintzaldi hasieratik eta hona 10.000 eurotan igo izana. 10.000 eurotan. 3 urte hauetan. Eta zinegotzien, udal gobernu honen zinegotzien kasuan, 4.000 eurotan. Gero, esateko, administrari laguntzaileei esateko, ez diezuela, goragoko kategorietako lanak egiten dituztenean, soldata edo diferentzia hori ordainduko. Diru arazoa, desde luego, ez da izango. Eta ez da kasualitatea udalerri honetako alkatea dagoeneko Bizkaiko alkate ordainduenen 5. postuan egotea. Orduan, paradoxikoa da, beste sektore askori dirurik ez dagoela esatea, baina aldi berean zuen poltsikoak gero eta beteagoak egotea, ez? Orduan, koherentziagatik eta erantzukizuna... Bukatu al dut? Bueno, orduan, koherentziagatik eta erantzukizunagatik ezezkoa bozkatuko dugu. Ze guk bai, guk uko egin dotzogu gure soldata igoerari. Eskerrik asko. Eskatu eta gero. 10.000 euro, 10.000 euro. Zurea 74.000 Gureari uko egin dotzegu, Ainhoa. Barkatu, gure Ainhoa, ba, zuri. Gureari uko egin dotzegu. Aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioak. Uko igoerari, soldatari ez. Uko egin dotzegu, Ainhoa, gure soldata igoerari, guk ezarri genuen urte hasieran soldat, barkatu Ainhoa, dekot erreplikarako eskubidea, mesedez, ez, ez, bai, badekot, legeak horrela aurre ikusten dauelako, orduan. Bego, lasaitu zaitez, mesedez, ze gaur etorri zara apurtxo bat. Bai, etorri naz, bai, claro, ze, eske, iruditzen jatana da, esaten jakienean herritarrei ez dagoela dirurik gauzak egiteko, zuen poltsikoak gero eta gorago egitea. Claro, horrek eta zureak, guk esaten eta zureak, gureak, hirurogeita lau mila euro. Hori Ainhoa esaten zauzena, guzurra da, guzurra da, guzurra, Ainhoa, guzurretan zabiz, guzurretan, Ainhoa, guzurretan zabiz, uko egin dotzegu. Nire soldata publikoa da, baina zurea be bai. Kaleratuko dugu, Ainhoa, zeintzuk diren gure igoerak. Eta horren harira be bai, aprobetxatuko dut esateko, Ainhoa, zenbat oztopo jarri dizkiguzuen eskatu dugunean honen inguruko informazioa helarazteko. Zenbat oztopo, erabaki hori politikoa izan danean, guri informazio hori ez helaraztea. Edo berandu, osoko bilkura hau baino beranduago helaraztea. Orduan, guk argi utzi nahi duguna, eta honekin bukatzen dut, guk hasieratiko orain arte eman diren soldata igoerari uko egin diogula eta ez dugula ikusi. Eta datu horiek publikatuko dugu, herriak behintzat, jakin dezan, beste barik. Herriak jakingo dau zure soldata eta nirea, ze publikoak dira biak, zurea 74.000 eurotan gutxi gora behera dau, igoerari eskatu eta gero uko egin jatzu, osoko bilkurak irailan esan jatzun uko egitea eta eskaera orokor bat betetzea, eta hori kenduko jatzu ekainako soldatan txosten juridiko beharrezkoak diezan txosten juridikoekin. Ez nahastu eta ez esan guzurrik, mesedez. Guk ez dugu guzurrik esaten, Zuk bai. guk uko egin dotzegu, Ainhoa. Eta zure soldat, zure igoerari, claro, zure hori gauz esaten, zure soldata igoera 10.000 eurotan igo da. Zurea 4.000 Ah, guzurra, Ainhoa, guzurra, guzurra da. Beste barik. Nik, ez, nik, hemen, soldatetaz hitz egiten da, baina nik erantzukizunez berba egingo neuke. Zergatik alkate batek ze erantzukizu daukon, eta oposizio buru batek ze erantzukizu daukon. Eta bakoitzak bere denborak zetara dedikaten dauzen, eta profesionalizazio hori zer dan. Beraz, gauza bat diruak dira, eta beste bat erantzukizunak eta denborak, lan denborak zertara dedikatzen dauzan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Koldo. Bego, mesedez. Bai, Koldo, erantzukizunak, bai, nik ez dotzet kentzen, bakoitzaren erantzukizunei, baina udalerri hau norbaitek aurrera ateratzen baldin badu udaletxeko langileak dira, kontuan eduki, eh? Eta udaletxeko langileek soldata igoera eskatzen dutenean legez eta eskubidez egokitzen jakelako, eta ezezkoa esaten jakelako, hori be, ordaindu beharrekoa da, eh? Eta hori be erantzukizuna da, eta ez jake ordaintzen, eta beste batzun boltsilloak bitartean gora doaz. Zeurea besteak beste. Barkatu. Koldo. Nirea, baina, Koldo, ez da, ez que ez da Ez, egia. nik erantzukizunak Barkatu. Nik erantzukizunak esaten doazenean, eta bereiztu egiten dut, alkate batek daukon erantzukizuna, eta alkate batek herri honeri dedikatzen dutzen denbora, eta konpatiblea da, bertoko langileek egiten daben lan guzti hori, hainbeste komisioetan kritikatu izan duzuen hori, bai? Geure komisioetan hainbet eta hainbet bider gizarte ekintza, kultura eta arlo ezberdinetako langileak kritikatu izan duzu, ez? Lehengo komisioan berez, lehengo komisioan esan zenduen inkluso, lan gehiago eta pertsona gehiago artatu beharko lituzketela batzuk, lehengo komisioan esan zenduen. Bai, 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 bai. Lehengo asteko komisioan esan zenduen. Beraz, langileak defendatzeko modu asko dagoz. Soldata bat, eta langileak eitzen daben bierra, be zalantzan askotan jarri duzue. Baina ni ez noa horretara. Ni gehiago noa, alkate batek daukon erantzukizuna, eta oposizio buru batek daukana. Eta liberazio horretan zertara dedikatzen dugun denbora. Zertara dedikatzen dugun denbora. Eskerrik asko. Itxaso, mesedez. Jo, zuk komentatu duzun, Koldo komentatu duzun komisio guztietan ni nau. Eta guk langileak ez dugu kritikatzen. Guk esaten dugu batzutan, ez dela egin esfortzu nahikorik. Langile batzuk, bai, nahikorik ez dakigu ez dauzelako, lan poltsetan, ez dagoela ez dago ezer, eta gizarte zerbitzuetan langile falta dauzela momentu honetan batzuk baja luzeak dituztelako. Orduan, ez nahastu gauzak, ez nahastu gauzak mesedez. Eta ez hasi aquí sin ton ni son. Ainhoa, Ez dalako egie. Bale? Orduan, itxi daiguzen gauzak behar bezala. Guk langileen lana ez dugu kritikatzen. Ze hemen langileek egiten dabe beraien lana. Baina horren gainetik, gero daude politikarien ildoak. Eta batzutan jarraitu behar dabe politikarien ildoak. Eta kasu honetan,. Udaletxe honetan agintean dagoen politikarien ildoa. Bai? Orduan, aber nork jartzen duen zer. Orduan, itxi deiguzen gauzak, holan. Ze gero bestela ikusiko dugu nork tratatzen duen ondo edo txarto langileak. Ikusiko Bale. dugu. Barkatu, Alicia. Barkatu. Barkatu? Barkatu, lehengo egunean ez hauskuen batzarrean ez hauskuen egoazala bi, eta horregatik Baja luziekaz ez. Ez dakit baja luziek. Ba ez esan ez dana. Baja luzietan ez. Baja luziek kurridu diez danak. Ez esan ez dana. Ez dakigu labur edo luze izango dan, bajan, barkatu. Igual, Bai, oin gizarte segurantzatik bialtzen dotzue. Vale, ez dut erabili handia. De larga duración, de corta duración o de media duración. Ja, baina batzutan horrek aldatu egiten dire. Ja, bai, claro. Bai, baina esaten dutena. Baina egie da momentu honetan, ze lehengo egunean egon ginen komentatzen, ja, lehenengoko zitak hartzen direnetik ez dakit zer, nahiko atzerapena dauela. Bale? Hori beste gauza bat hori handitu egin da. Eta hori lehengo egunean guri komisioan esan ziguten. Orain bai, guk komisiotik ez bazaigu ematen informazio guzti guzti guztie, ba hori ez dakit. Bai, bueno, baimena. Ez baja. Akta heltzen danean, igual nik txarto apuntatuta. Eta akta heltzen danean, zelan heltzen dan hilabete beranduago, baina honetan ez gara sartuko. Baina xehetasunak, xehetasun, eh? Hemen ez holan. Eskerrik asko. Hirugarren puntura joko dugu. Behin betiko onartu hiri antolamenduko plan orokorra. Anartz, mesedez. Egun on guztioi. Heldu da eguna. Gaur ez da uztaila, ekaina bez. Maiatza da, maiatzak 28, eta hemen gauz gure herriko APOa onartzeko prest. Lan asko, esfortzu asko, prozedura asko eta denbora asko ondoren gaur gure herriko hiri antolamenduko plan orokor berria onartuko dugu. Benetan, egun oso garrantzitsua gure herriarentzat, gure herriko historiarentzat. Kontuan eduki, gaur egun dekoguzen normak orain dala 25 urte onartu zirela, edo hobeto esanda indarrean sartu zirela. Eta gaur, 25 urte beranduago, norma berriak onartuko dugu. Gaurkoa, behin betiko onarpena azken pausoa izango da. Dakizuenez, lehen esan dudan moduan, behin betiko onarpenara heltzeko urte askotako lan gogorra eta pertsona askoren esfortzua dago. Eta lehenengo eta behin eskerrak ematea gurako neuke. Eskerrik asko udal teknikariei, batez ere bulego teknikoko langile guztiei, eta bereziki eskerrik asko Eider, Ainara, Jordana, Loli eta ez dut ahaztuko Jasone. Jason. Eskerrik asko benetan zuen lanagaitik. Lan itzela egin duzue. Mila, mila esker. Gracias también a los diferentes consejos asesores de planeamiento municipal y a las diferentes asociaciones y representantes de la comunidad educativa del municipio que han participado en dichos diferentes consejos de planeamiento que ha habido en la creación de este Plan General de Ordenación Urbana. Gracias también a los diferentes equipos profesionales externos de apoyo que nos han ayudado hasta llegar aquí. Voy a empezar haciendo un pequeño resumen de los hitos más importantes en la tramitación del Plan General que hoy aprobaremos. El 24 de julio del 2015 aprobamos el programa de participación ciudadana. Después vino la fase de preavance, después la fase de avance. El 19 de julio del 2017 aprobamos los criterios objetivos que servirían de base para redactar este plan general. El 15 de julio del 22 aprobamos inicialmente el plan general. El 29 de julio del 2024 aprobamos provisionalmente. El 28 de noviembre del 24 pasamos por la Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco. El 15 de octubre del 25 recibimos la resolución del director de Administración Ambiental por la que se formula la Declaración Ambiental Estratégica del Plan General. Y hoy, 28 de mayo del 2026, aprobaremos definitivamente el Plan General. Quiero poner en valor el trabajo realizado tanto internamente como con otras instituciones. Por lo que también voy a hacer un pequeño resumen de todos los informes sectoriales favorables que han sido necesarios para poder aprobar este plan general, de las diferentes administraciones públicas implicadas, no solamente sus informes, sino sus condicionantes. Informe de la Comisión de Ordenación del Territorio del País Vasco. Informe de la Viceconsejería de Vivienda del Gobierno Vasco. Informe de URA, Agencia Vasca del Agua. Informe de la Dirección de Infraestructuras del Transporte del Gobierno Vasco. Informe de la Dirección de Agricultura y Ganadería del Gobierno Vasco. Informe de la Dirección de Patrimonio Natural y Cambio Climático del Gobierno Vasco. Informe de la Dirección de Patrimonio Cultural Vasco del Gobierno Vasco. Informe de la Dirección General de Innovación y Gestión Viaria de Diputación Foral de Vizcaya. Informe de la Dirección General del Sector Ferroviario del Ministerio de Transportes y Movilidad Sostenible. Informe de la Subdirección General de Operadores de Telecomunicaciones e Infraestructuras Digitales del Ministerio de Transformación Digital y de la Función Pública. Informe de la Subdirección General de Aeropuertos y Navegación Aérea. Informe de la Confederación Hidrográfica del Cantábrico. Informe de la Dirección de Administración Ambiental del Gobierno Vasco. Y por último, y por eso no menos importante, ni mucho menos, la resolución del director de Administración Ambiental por la que se formula la Declaración Ambiental Estratégica del Plan General, dentro de la Evaluación Ambiental Estratégica. Y seguramente me olvidaré alguno. También voy a listar los diferentes estudios realizados para poder culminar este plan general. Estudio de sostenibilidad energética, estudio hídrico, estudio de impacto de género, estudio de impacto lingüístico y estudios de tráfico. Y respecto a la documentación de esta aprobación definitiva, dicha documentación consta, ahí podéis ver físicamente las carpetas, eso es un juego, ahí no hay ninguna copia. Memoria informativa, memoria justificativa, normativa general, normativa particular de suelo urbano consolidado, normativa particular de suelo urbano no consolidado, suelo urbanizable y suelo no urbanizable, ordenanza de edificación, ordenanza de urbanización, catálogo de patrimonio cultural, catálogo de patrimonio natural, memoria económico-financiera, resumen ejecutivo, documentación de la evaluación ambiental estratégica, anexos y planos de información y planos de ordenación. Lehen esan dudan moduan, bidea luzea izan da, eta bidean dauzen tramiteak gehiago. Ibilbidean zailtasunak egon dira, baina guztiak gainditu dugu. Primero, con la aprobación inicial y después con la aprobación provisional, después de un periodo de análisis y reflexión, con el preavance y el avance, fuimos sentando las bases de la Amorebieta-Etxano del futuro. Y hoy, con esta aprobación definitiva del Plan General, definimos, planificamos el marco urbanístico concreto, el modelo de pueblo, de municipio, en realidad para los próximos 20, 25 años. Con la meta de tener el mejor pueblo para vivir, trabajar y disfrutar del entorno, bajo la perspectiva del interés general y poniendo el foco, poniendo la prioridad en las personas, mejorando su calidad de vida. Entre todas y todos, hemos definido la hoja de ruta de Amorebieta-Etxano que responderá a los retos futuros de la sociedad, responderá a las necesidades de la ciudadanía y a la mejora y mejorará, barkatu, la vida de las personas sin dejar a nadie atrás. En una Amorebieta-Etxano con una transformación urbana planificada, controlada y sostenible, siempre, como he dicho antes, poniendo en el centro a las personas y bajo la premisa del interés general de la ciudadanía. Este nuevo Plan General de Ordenación Urbana se ha diseñado con la ayuda de las vecinas y los vecinos de Amorebieta-Etxano, y es que durante el proceso de elaboración se ha contado con un importante proceso de participación ciudadana que ha sido fundamental en la creación de este documento. Gai oso garrantzitsua guretzako, APUA egiteko prozesua arkalaz egitea. Respecto a la participación ciudadana, participación durante la fase de preavance. Se realizaron presentación ante la Comisión de Urbanismo, entrevistas con diferentes agentes, asociaciones, centros educativos, personas de diferentes edades, encargados de servicios, empresas, etcétera, charla informativa en la Televista Centro, buzón de sugerencias virtual en la web municipal, entrevistas individualizadas con todos los grupos políticos, cuestionarios dirigidos a la ciudadanía, 5 talleres temáticos, medio ambiente, vivienda, actividades económicas, patrimonio y dotaciones, presentación del preavance a la Comisión de Urbanismo y al Consejo Asesor de Planeamiento Municipal. En la fase de avance, La participación, mediante decreto de alcaldía, se resolvió someter a exposición pública el avance del Plan General de Ordenación Urbana, una exposición pública en la Zelaieta, 60 entrevistas de ciudadanos con el equipo redactor y los representantes municipales para consultas y aclaraciones de toda índole. Presentación y respuesta a 78 sugerencias. Y para la inclusión de la perspectiva de género en el proceso de confección del plan, en octubre del 2018 se realiza el correspondiente proceso de participación ciudadana y se confecciona el diagnóstico y una propuesta normativa. Fase de aprobación inicial, exposición pública desde la aprobación inicial del 15 de julio del 22 hasta el 31 de octubre del 22, después ampliada hasta diciembre, 31 de diciembre de 2022. Se realizó una exposición pública con paneles que recogían un resumen de las propuestas, 54 entrevistas con personas interesadas, 119 alegaciones recibidas. No obstante, hay 5 alegaciones que tenían registro de entrada pero carecían de contenido, pero la alegación 117 se desglosó en 2, con lo cual quedaron 115. De esas 115, 26 alegaciones fueron estimadas, 38 alegaciones fueron estimadas parcialmente y 51 alegaciones fueron desestimadas. En la fase de aprobación provisional se presentó el documento aprobado provisionalmente al Consejo Asesor de Planeamiento Municipal, conferencia exposición del documento aprobado provisionalmente, además de una escucha activa durante todas las diferentes fases del PGU, desde el primero hasta el último minuto, garantizando la participación ciudadana de todas aquellas personas que han querido participar en su elaboración. Como ya dije anteriormente, os puedo asegurar que toda persona o entidad que haya querido participar en este plan ha tenido su oportunidad y lo ha hecho. Y por último, para la aprobación definitiva, se presentará el documento aprobado definitivamente al Consejo Asesor de Planeamiento el 16 de junio a la 1:30, al mediodía. Se realizará una conferencia exposición abierta al público el 17 de junio a las 6:30 de la tarde en el auditorio de Zelaieta. Se publicará el documento en la web municipal, se publicará el documento en el Boletín Oficial de Vizcaya y en el diario Diarios de Mayor Difusión de Vizcaya, y el documento también estará disponible en la sede electrónica del Ayuntamiento. Amorebieta Etxano es un pueblo fantástico para vivir, amable para el peatón, accesible, equilibrado, bien planificado, bien comunicado, cohesionado social, económica y territorialmente, y muy dinámico, y queremos que siga siendo así. Un municipio activo económicamente, un municipio industrial que genera empleo y bienestar, y queremos que se siga transformando con parámetros de sostenibilidad económica y ambiental, conjugando espacios libres, espacios verdes, parques, arbolados, equipamientos, instalaciones deportivas, con zonas residenciales, zonas para actividades económicas y también mucho suelo no urbanizable. Queremos un municipio donde haya oportunidades para nuestras y nuestros jóvenes, con suficiente oferta de vivienda accesible, activo con respecto a nuestras empresas, al comercio y a la hostelería, preservando nuestro patrimonio cultural y natural y con un crecimiento equilibrado que garantice el interés de la ciudadanía. Un modelo de municipio, nuestro modelo de municipio, por el que algunas y algunos llevamos muchos, muchos años trabajando. Gure herri eredua. Y como he dicho antes, con este nuevo Plan General de Ordenación Urbana que hoy aprobamos definitivamente, seguiremos en la misma línea. Las actuales normas subsidiarias entraron en vigor en el año 2001 y durante estos 25 años de vigencia ha habido 13 modificaciones puntuales de dichas normas. Modificaciones puntuales que han servido para que nuestro municipio mejore y no se pare. Incluso en momentos de crisis, nuestro pueblo ha seguido creciendo y desarrollándose de una manera sostenible, equilibrada y eficiente. Hemos seguido teniendo una gran actividad. Siempre hemos tenido proyectos urbanos en desarrollo o a desarrollar, para el interés del municipio, siendo flexibles sin perder oportunidades en el desarrollo de Amorebieta Etxano. De ahí la importancia de que este documento sea un documento vivo y actualizado a las necesidades de hoy en día. También estoy seguro de que este Plan General de Ordenación Urbana que hoy aprobaremos tendrá sus modificaciones puntuales en el transcurso de su vigencia, como no puede ser de otra manera, si la vigencia es de 20 o de 25 años. El futuro suele ser incierto, no se puede predecir con detalle, pero debe haber una planificación actualizada que defina la ordenación estructural de nuestro municipio. A continuación paso a detallar las características más importantes de nuestro Plan General de Ordenación Urbana que hoy aprobamos. Un plan que apuesta por mantener nuestra identidad zornotza, manteniendo suelo natural, ocupando lo menos posible nuevos suelos a desarrollar y desclasificando algunos suelos, apostamos por la rehabilitación y regeneración de entornos urbanos, por la mejora continua de nuestros equipamientos e instalaciones deportivas, por la movilidad sostenible y por el impulso de los centros escolares de nuestro municipio. Prueba de esta regeneración y rehabilitación urbana podrían ser los ámbitos de Ogena, del 1 al 4, de Santa Lucía, 1 y 2, Carmen, 20, 22, 24, Luis Horrengoechea, 7, Txikotaegi, 10, Santa Ana, Legarrebi A o C, Antigua Unidad de Ejecución E, Martija, Calvario, Carmen 4, 6 y, como no, Aztepe. Respecto a los equipamientos, no se prevé la necesidad de obtención de nuevos sistemas generales de equipamiento sin perjuicio de la ampliación y o mejora de los existentes. Los sistemas locales de complemento que resulten de la ejecución de los distintos ámbitos de desarrollo planteados, dimensionados adecuadamente, articularán de forma suficiente el entorno donde se inserten. Por lo tanto, el Plan General de Ordenación Urbana apuesta por irse dotando de nuevos equipamientos mediante sistemas locales obtenidos de la ejecución de los distintos ámbitos. El Plan General tiene una vigencia larga y la población de cualquier municipio no crece de repente. Tiene que ir equilibrado con el crecimiento. Con los pies en el suelo y siempre bajo la premisa de un crecimiento sostenible, se plantean nuevos suelos residenciales, con el objetivo de tener una oferta adecuada de vivienda, uno de los pilares fundamentales de este Plan General de Ordenación Urbana. Dentro de nuestra política de vivienda, planteamos diferente tipología de vivienda, impulsando las viviendas protegidas, bien sean viviendas de protección social o viviendas de protección de régimen tasado, para dar solución a las futuras necesidades que puedan tener las familias o los jóvenes de nuestro municipio. Queremos que nuestras hijas e hijos y nuestras nietas y nietos puedan vivir en Amorebieta-Etxano, tengan la oportunidad de vivir en Amorebieta-Etxano si así lo deciden. Por lo que se plantean un total de 1.400 nuevas viviendas entre viviendas protegidas y viviendas libres. Esto para 20-25 años. El número total de viviendas protegidas previsto en el plan general son 702, repartidas en todos y cada uno de los ámbitos residenciales del suelo urbano y urbanizable, sin tener en cuenta las actuaciones de dotación, evidentemente. Estas viviendas protegidas quedarían repartidas del siguiente modo. En Larrea, 21 viviendas protegidas, en el ámbito LAR. En los terrenos del Palacio de López en Larrea, 12 viviendas protegidas. En el ámbito ISER, entre ISER y Ballet, 42 viviendas protegidas. En el ámbito Ogena, cerca de particulares de San Pedro e Iserango, 24 viviendas protegidas. En el ámbito Ogena 2, cerca de particular de San Pedro, 12 viviendas protegidas. En el ámbito Ogena 3, cerca de particular de San Pedro también, 27 viviendas protegidas. En el ámbito Ogena 4, cerca de la actual empresa Forjas Santa Bárbara, esto es regeneración industrial, reclasificándose a residencial, 34 viviendas protegidas. En Gabriel Aresti, cerca del parking de Iser, 20 viviendas protegidas. En el ámbito San Juan, cerca del ambulatorio, 10 viviendas protegidas. En Legarrebi A, cerca de Santana y Andrandi, 28 viviendas protegidas. En Legarrebi B, cerca de Bodegas Zugatzabeitia y las llamadas casas de Izar, 52 viviendas protegidas. Legarrebi C, cerca de Andrandi, hasta el Centro Médico de Gane y Jaureguizar, 87 viviendas protegidas. En el ámbito Nafarroa, continuación de las viviendas construidas por Viviendas de Vizcaya, 82 viviendas protegidas. Ámbito Santa Lucía, antiguos pabellones cerca del cementerio, 18 viviendas protegidas. Ámbito Santa Lucía, antigua panadería de Valentín, 18 viviendas protegidas. Ámbito Aldazábal, cerca de Talleres Garizurieta y particular de San Pedro, 10 viviendas protegidas. Ámbito Carmen, 20, 22, 24, 5 viviendas protegidas. Ámbito Beresikoetxe, cerca de Ballet y enfrente de particular de San Pedro, 104 viviendas protegidas. Ámbito Ogenbarrena, Entre Aramotz Kalea y Landatxu Kalea, 96 viviendas protegidas. Total, 702 viviendas protegidas, 358 viviendas en protección social y 344 viviendas en protección de régimen tasado. Y para acabar con el tema de la vivienda, en este plan general de ordenación urbana también se regula la conversión de locales en viviendas y la posibilidad de subdivisión de las viviendas existentes, junto con la posibilidad de división de caseríos hasta un máximo de 4 viviendas. Otro pilar fundamental de este plan general de ordenación urbana es el impulso económico y el empleo. Por ello, se contemplan nuevos suelos para actividades industriales y actividades mixtas, fortaleciendo la economía local, generando empleo y respaldando al sector primario. Algo totalmente estratégico para este equipo de gobierno formado por EAJ, PNV y PSE, para garantizar la actividad económica y el empleo del municipio, bien con la implantación de nuevas empresas o bien con la ampliación de las empresas existentes. Los ámbitos industriales serían en suelo urbano, Boroa, que es la antigua Finanzauto, Cortederra, con la implantación de la empresa Recimet, San Antonio Aranía, la empresa Aranía, San Antonio, cerca de la Bodeguilla, regeneración de espacios industriales, con todas las empresas anteriores, sobre todo alguna química que ha habido en esa zona, Berna Agria, Berna Luxmay, Bazarra, cerca de Bilbu, Ibarguren Alu. Barkatu. En urbanizable esan dut, EUBA 1, 2, Antigua UI 9, hiru y 10, Boroa Barrenengo para una posible ampliación del parque empresarial de Boroa, Errotasar para la posible ampliación de la empresa Aceros Ormazábal y Ogenaburu como remate del polígono Biarritz. Y los ámbitos para actividades mixtas serían en suelo urbano Barandika 1, que es la zona donde se ha implantado el nuevo Eroski, que ya está en funcionamiento hace tiempo, Berezikoetxe 3, que es la zona del actual Lidl, Aldazábal, entre Talleres Garizurieta y Particular de San Pedro, Ametxarri 1, cerca de Ilarduya, Tantorta 1, cerca de la antigua fábrica de gomas que se derribó junto con la urbanización del barrio de Tantorta, Montorra, la zona de Talleres Montorra, Euba, la zona del hotel de Euba, y Arriagane Chosna, que es la zona donde está Madera Siser. Y el suelo urbanizable, Berezikoetxe 2, que es cerca de Lidl. Debemos y queremos seguir siendo un municipio atractivo para la industria. Esto es algo estratégico. De ahí la importancia de disponer de suelos industriales y suelos para diferentes actividades económicas, con un guiño también al impulso del sector primario con las zonas de primera transformación de Gumucio Erdikoa y Arnabat. Amorebieta Eltxano necesita un desarrollo social y un desarrollo económico, que necesitan un equilibrio. Inor atzean geratu gabe. Otros dos pilares fundamentales de este Plan General de Ordenación Urbana son la protección del medio ambiente y del patrimonio cultural y natural y la ampliación de espacios verdes. Ordenamos nuestros núcleos rurales y barrios y el conjunto del suelo no urbanizable, protegiendo nuestro medio ambiente y sin perder de vista nuestro patrimonio cultural y natural. La delimitación de los núcleos rurales se ha realizado tomando como referencia su inclusión o no en el inventario de núcleos rurales aprobados definitivamente por la Diputación Foral de Vizcaya, que únicamente recoge 9 de los 16 núcleos calificados por las normas subsidiarias vigentes. De entre los núcleos adaptados a la Ley 2/2006 y, por tanto, incluidos en el inventario de Diputación Foral de Vizcaya, se consideran todos consolidados en su situación actual, a excepción de Bernagoitia y Bernabeitia. La protección del medio físico se ha hecho integrando en el Plan General las determinaciones al respecto procedentes del planeamiento territorial y normativa sectorial, así como asignando las calificaciones del suelo no urbanizable derivadas del PTS agroforestal. Afectan también al territorio de Amorebieta-Etxano otras protecciones como la Reserva de la Biosfera de Urdaibai. o el Parque Natural de Urkiola. La protección del patrimonio cultural y natural se desarrolla mediante un catálogo que recoge los elementos más relevantes desde el punto de vista arqueológico, arquitectónico y ambiental. Planteamos un pueblo más verde, más amable, consolidando nuestro pulmón verde y ampliando nuestro anillo verde con nuevas zonas de esparcimiento desde Astete, pasando por Jaureguiberria, San Miguel, Euba y llegando hasta Berna, en convivencia con el río Ibaizábal. Respecto a los sistemas generales de espacios libres y zonas verdes, se prevé la ampliación de los parques de Zubiondo, Jaureguiberria y Gane, más el parque de Uncetamendi en suelo no urbanizable. Este planteamiento de municipio se ha definido desde la perspectiva de género incluida en todo el documento de forma transversal, al igual que el impacto lingüístico y la sostenibilidad energética para luchar contra el cambio climático. Para ir acabando, recordar que siguiendo el programa de participación ciudadana que aprobamos en su día, se publicará la documentación definitivamente aprobada en la web municipal y, como he dicho antes, se reunirá el Consejo Asesor de Planeamiento el 16 de junio a las 13:30 y se realizará una conferencia de exposición pública a la que todos estáis invitados para la ciudadanía el 17 de junio a las 18:30 en el Zelaieta Centro. Eta orain bai, amaitzeko, barriro gurako neuke eskerrak emotea denon partez udal langileei. Eskerrik asko. Ez. Egun on guztioi. Bueno, ba, azkenian onartzen da hiri antolamenduko plan orokorra. Erraminta ezinbestekoa eta beharrezkoa batez ere hirigintzan zabizien teknikarientzako, batez ere arau bat egokituta ezinbestekoa dalako benetako erantzukizunak eta erantzunak herritarrei eta beharrizanei emoteko. Aprobetxatu nahi dut, baita Nartzek esan dauen moduen, ba, zuon lana, departamentu guztiarena, eta batez ere, pena bat, Jasone, jubilatu zalela hau aprobatu barik, baina bueno, plazoak izan dira, bai, 2015ean hasi ginen, 2022an hasi zan ja prozedura, onarpen prozeduratan, eta gaur gatoz behin betiko, onarpenera. Esandako moduen, ba bueno, zuentzako eta esker onak, eta baita ere inguru honetan bakit teknikari asko eta askok zabizela buru belarri zeharka ezpada, gauzak aurrera eramaten. Komentatu da hemen partaidetze prozesua itzela izan dala. Ez daukagu sensazio hori. Ez daukagu sensazio hori. Zergaitik? Noiz hasi zan, esan dut? 2015ean, ez da? Noiz hasi zan, edo noiz hasi ginen taldeak biltzen, tailerrak egiten 2017an. Zenbat urte pasa dira? 9 urte. Herri 9 urtetan eta herritarren beharrizanak aldatu dira goiti bera. Momentu honetan, ia-ia, eremu tentsionatu bat etxebizitzan, momentu honetan gaude, hau da, eremu tentsionatu baten, zornotza aurkitzen da. Benetan, ez dago etxebizitzarik ez alokairuan, ez erosteko. Agian, ez da planteamendu hori egin, benetan, hau aurrera ateratzen bada, aukerak dauzelako hori hobetzeko. Baina, bueno, joan beharko gara ikusten sasoiz, sasoiz. Orduan, esaten duen moduen, prozesu bera, herritarren parte hartzea aspaldikoa izan zan. Eta gero, komentatu duzu baita aholkularitza kontseilua, el consejo asesor, mugatu izan da. Hor, jente asko edo elkarte asko prest egon da hor parte hartzeko, baina erabaki politikogatik baztertuak izan dira. Hau da, gobernu taldeak aukeratutako jentea bakarrik hartu du parte kontseilu aholkularitzan. Eta hori tristea da. Bere sasoian salatu gendun, eta ontxe ere hori salatu nahi dugu. Eta egia da jentea parte hartzen duela, baina gauza bat, bi desberdintasuna dagoz. Norberak behar dituenak, eta beste bat da herriak behar dituena. Hau da, nik nire kasuan, edo bakoitzaren kasuan, nahi dut ez dakit zer egin edo nire eremuan ahalegindu hau posible dan egitea. Eta hori diez interes partikularrak. Guk, eta hau, egin behar duguna honekin da interes komunitarioa. Danontzako araudi bat. Orduen, ez dut esaten, kontu hartu, ez, esaten dutena da, hori, partaidetzea hori, nik ez, guk behintzat ez dugu onartzen partaide edo sugerentzi moduan. Ez dakit ulertzen dan. Adibidez, bai ikusten dugu oso ondo egin ziren tailerrak, lastima parte gitxi egon, jente gitxi parte hartu zuela, baina holako, beste gauza guztiek norberaren interesaren alde edo egindako aportazioak, azkenan interes partikularra dire, eta ez dire herritarren intereserako. Orduen, guretzako partaidatza, ez da ezin egokiena. Etxebizitza. Joango naz pixka bat apur bet, laburten, etxebizitza, 1400 eta piku etxebizitza. Betetan dire, arauak esaten dauena, eta hor ehuneko 20a izango da VPO eta beste ehuneko 20a tasatua. Baina zer da tasatua? Tasatua da, momentu baten, balio muga bat, baina balio muga hori heltzeko herritarrek danak edo gehiengoa aukera dauka, zalantza dekoguz. Zalantza nabarmenak. Muga jartzen diren mugak etxe horietara joateko gazte eta pertsona zaurgarrik askok eta askok eta askok ezin dabe. Orduen, dekotu daukagu hor merkatua, merkeagoa, baina mugatua. Pertsonak asko ezin dabelako horretara joan. Eta gero, protezio ofizialakoak, beste ehuneko 20ak, bai, 350 bueltan, zer regimenean atarako dira? Salmentan. Badaukaguz kasuak, eta egon dira azkenengo etxebizitzaren eta V P O-ren, zozketetan, egon da. Hainbet, zerrenda, ba askotan gertatu izan da, zerrenda hori tokatu jakineri banketzera joan eta kreditua emonez. Jarraitu zerrenda eta zerrenda agortu. Hau da, ez du, honek, politika hauek etxebizitza VPO bakarrik esanda, ez du bermatzen jentearen etxebizitzaren sartzeko eskubidea. Orduen, hor bultzatu behar dira beste politika batzuk. EH Bilduk argi dituen politikak. Gero, industria, lurzoru gehiegi. Ez dugu ikusten borokoa, beste guztiek ulertuko ahal genduke, hor, igual Kortedarrakoa zalantza batzuk, batez ere eremu horretan be badagoela, babestu beharreko, eremu txiki bat, baina bueno, beste guztia ez dugu argi ikusten. Baina borokoa, 22 hektarea Angoian, zentralaren azpian, ez dugu ikusten. Eta ez dugu ikusten gauza bategaitik. Esan duzu, Anartz, hau apoa jasangarria izan behar da. Eta hor ados gauz. Baina jasangarritasun honetan, lurzoruaren espazioa EH Bilduk ulertzen du mugatua izan behar dala. Zergaitik esaten dut hori? 2050ean hasi beharko gara beste planifikazio bat, hasi beharko gara berriro berplanteatzen. Ze hasiko gara? Eremu gehiago, lurzoru gehiago hartzen? Ez dakigu zein izango dan 2050eko egoera, baina baliteke baietz. Orduen, hazkundea, herriaren hazkundea, gitxinaka, gitxinaka egin behar da. Eta EH Bilduk ez du ikusten bere balorreagatik eta, dekon ezaugarri moduan eta etorkizun baterako ixteko boroaren erabilera. Boroaren espazioaren erabilera aprobatu zen 2006ko Durangaldeko plan, partzialean, P T P-an. Baina, bueno, 2004ko asmoa ziren, milioi bat metro karratu, egia da ontxe bakarrik 200.000 direla. Baina 2004ko egoera eta gaurkoa ez da berdin. Eta gero, oneri, jarraituz, ekipamendua egin dugu berba. Ekipamenduak. Herriak hainbeste etxebizitzak egiten hor jartzen du, memoria, justifikatiban jartzen du, 2031an, 21.000 pertsona izango garela Zornotzan. Mila pertsona gehiago. Jartzen dugu, eh? Data bat, hor gutxi, bilakaera azkeneko 10 urtekoa, eta gero, pak, 2031ra, 1.000 pertsona gehiago izango garela. Ze egoeratan dagoz kirol instalazioak momentu honetan? Okupatuta. Eta zoritxarrez diez kirol instalazio espazio asko behar dabenak. Batez ere futbol zelaiak direlako, rugby zelaiak, bai? Orduen, hazkundea, esan duzu, baina hazkunde hori arau hauetan ez dago, behar bezala egokituta. Eta hor EH Bilduk egin zuen planteamendu bat. Goazen, lurzoru bat ekipamentu, kirol ekipamendura bideratzen. Eta hori izan zen bereziko proposamena. Eta horretan mantentzen dugu. Eta ez bakarrik kirola, Kirola oso garrantzitsua da. Eta egia da, espazioaren faltaz, gazte asko eta asko, doazela beste herri batzuetara kirola egitera. Baina badagoz beste ekipamendu batzuk, ja dagoeneko txiki gelditu direla, musika eskola. Zerrendak dauz sartzeko, ez dau lekurik. Tristea da, ume batek, gazte batek, musika ikasi gure izatie, eta leku faltagaitik joan ezin izatea. Uste dut, ekipamentuak egiten direnean, planifikazio orokor bat behar direla, eztabaidak baita ere, don danok parte hartu behar dugun zan eztabaidak egin behar ditugula, baina horreri erantzukizunak, eta baliabideak emon behar jakoz. Eta azkenik, nekazaritza, ez da kontuen, hartzen, batez ere lurzoru ez urbanizagarrian, ez da egiten proposamenik. Egiten dana da soilik arau eta plan supramunicipalek ekartzen dutena jaso. Osea, ez da egiten, bueno, lurzoru honetan, bai, urbanizagarri ez dan lurzoru eremu handi hori, zer egin ahal dugun lehenengo sektorea batez ere bultzatuteko. Eta hori ez dago inondik inora jasota. Eta orduen, horren ondorioz, EH Bilduk, ezetza bozkatuko dau. Eta, bai, esango duzue, bai, ya está Bildu hemen, ezetza bozkatu duten, ez dakit zer, bai, eta bakirik kontrakoa. Guk argi daukagu gauza bat. Bi mila eta emetik, 2050era, EH Bilduk gobernatuko dau udal hau. Noiz izango dan ez dakit. Baina hori argi daukagu. Eta zer egingo dugun, eta hotzen esango dut, zer egingo dugun egun baten lortzen badugu gobernatzea. Lehenengo eta behin, jarraipena eta moldagarritasuna. Aldian, behingo ebaluazio eta planaren berrizkupena egiteko mekanismoak sortuko ditugu. Herritarren parte hartzearekin, aldaketa demografiko, ekonomiko eta klimatikoetara doitzeko. Herritarrekin batera, diagnostiko errealista eta parte hartzailea bultzatuko dugu, egoerari azterketa sakona eginez, etxebizitza, zerbitzuak, mugikortasuna, tokiko ekonomia eta ondarea. Horrek benetako beharrak identifikatzeko etxebizitza eskuragarria, espazio publikoak, ekipamentuak eta enplegua. Azken, hazkunde eredu jasangarri eta trinkoa bultzatuko dugu. Lehendik, okupatutako lurra birgaitzea eta birsortzea lehenetsi, zabalkunde neurrigabearen aurretik. Hirugarrena, etxebizitza eskuragarri eta anitza. Lurra erreserbatzea eta tresnak ezartzea babestutako etxebizitza, alokairu soziala eta gazte, adindu eta familiei egokitutakoak bermatzeko. Eta baita ere, komunitateak sortzeko tresnak eta baliabideak eskainik. Badago hemen, hainbat, proiektu Europan, nun zaharrak adin batekoak, era komunitatea sortuz eta elkarri lagunduz bizitzeko aukera izateko. Etxebizitza eta lokal hutsak birgaitzea erreztuko duten ordenantzak sartzea, pizgarri fiskalekin eta laguntza teknikoekin burokrazia gehiegirik gabe. Tokiko ondarea eta identitatea babestea, arkitektura, espazio publiko bereziak eta paisaia kulturala kontserbatzea eta birgaitzea. Erabilera berriak integratzea herriaren nortasuna galdu gabe. Bosgarrena, oinarrizko azpiegiturak eta zerbitzuak bermatzea ur edangarria, saneamentua, energia eraginkorra, telekomunikazioa, garraio publiko kalitatezkoa eta hondakin kudeaketa ziurtatzea. Herriko eremu guztietan. Herriko eremu guztietan. Mugikortasuna, batez ere, oinez joateko mugikortasuna bultzatu, eta Anartzek esaten duen moduen, plan orokor onuragarria ez da estatikoa, ez da? Eta ez da barau hutsa ere, orduen guk hau martxan jartzeko tresna bizi bat moduan hartuko dugu, etxebizitzaren eskubidea, herriaren funtzionaltasuna, ingurumenaren babesa eta pertsonen ongizatea orekatzen dituena. Espekulazioa saihestuz eta epe luzerako interes kolektiboa lehenetsiko dugu. Eta badakigu zelan egin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, nosotros sin ninguna ambición de gobernar así a corto plazo. Bueno, pues hoy llegamos al final de un larguísimo camino técnico y político y quiero comenzar mi intervención, como han dicho mis compañeros, reiterando una vez más nuestro sincero agradecimiento a todo el personal de la oficina técnica. El volumen de alegaciones, informes y adaptaciones legales acumulado durante todos estos años ha exigido un esfuerzo extraordinario que merece todo nuestro reconocimiento. Desde nuestro grupo acudimos a este pleno, creo que conscientes de la realidad, no somos ajenos a lo extraordinariamente complejo que tiene que ser legislar y planificar la ordenación urbana a 20 años vista. Sabemos que también que un mapa urbano no se dibuja sobre un lienzo en blanco, sino que se hace sobre un territorio vivo, con inercias condicionadas por las normas subsidiarias del 2001 y por una posición geográfica estratégica que convierte a Amorebieta en un lugar sumamente atractivo. Es una realidad incontestable que cada vez más familias eligen nuestro pueblo, para desarrollar sus proyectos de vida, para crecer y para echar raíces. Entendemos además que las cifras de crecimiento residencial que se anticipan en este documento son sobre el papel moderadas si las comparamos con los planes urbanísticos del pasado. Sin embargo, gobernar y planificar no consiste a nuestros ojos solo en proyectar un crecimiento ordenado físicamente, sino también en anticiparse de alguna forma a las consecuencias sociales de ese crecimiento que, como comentabais en EH Bildu, y es ahí donde radica, creo, la discrepancia que nos impide apoyar este proyecto. Este no es el modelo de pueblo que nosotros defenderíamos en un caso de gobernabilidad. Creemos firmemente que este plan general no se ha anticipado de manera valiente, quizá, ante un proceso que ya sufrimos en el día a día, que es la gentrificación del municipio. La planificación urbana no puede limitarse a cumplir unos porcentajes de vivienda protegida por encima del mínimo legal si no se acompaña de un escudo social que garantice que nuestros jóvenes y las familias trabajadoras puedan quedarse a vivir en su pueblo. La oferta y la demanda actual de vivienda, como comentaba Ander también, es tan desigual que fractura la cohesión social de la que siempre nos hemos sentido tan orgullosos en Zornotza. Como decía, no basta con crecer, hay que blindar el acceso a la vivienda frente a la especulación y la subida descontrolada de precios que expulsa a las vecinas y a los vecinos. Nos falta ambición, creo, en los mecanismos preventivos para frenar la gentrificación y nos preocupa la presión sobre unos equipamientos públicos, deportivos y culturales que, como ya advertimos en las fases iniciales, se están quedando pequeños para dar respuesta a la demanda actual y futura de la ciudadanía. Apreciamos, como decía, el enorme esfuerzo de síntesis y la voluntad de consenso técnico del plan, pero la aprobación definitiva de un plan general define el alma de nuestro municipio para las próximas décadas y dado que defendemos un modelo de Amorebieta-Etxano que ponga un escudo real frente a la expulsión vecinal, que priorice de forma transversal el arraigo local y que no deje de la cohesión social al capricho del mercado. Nuestro voto va a ser contrario por esto. Eskerrik asko. Alicia, mesedez. Vale. Eskerrik asko. Egun on. Bueno, mucho de lo que voy a decir se corresponde con lo que ha dicho Anartz. De verdad, no le he copiado. Os sonará porque fue exactamente lo mismo que hablé en la aprobación, cuando fue la aprobación. Provisional, ¿de acuerdo? Lo digo porque hago un recorrido también un poco, pero bueno, lo dicho. Vale, pues egun on eta eskerrik asko. Para comenzar, desde nuestro grupo queremos agradecer el trabajo realizado por los técnicos y trabajadores en este Plan General de Ordenación Urbana. Sabemos que ha sido un trabajo muy complejo e importante. Los miembros del equipo redactor tampoco lo han tenido fácil. Su disponibilidad y las muy numerosas reuniones mantenidas con la ciudadanía, asociaciones, partidos políticos. En el año 2015 comenzó a andar este plan general. En el pleno celebrado el 24 de julio del 2015 se aprobó el programa de participación ciudadana a este plan. El Consejo Asesor del Planeamiento Municipal ha tenido una labor en la redacción y tramitación de este plan muy importante. La documentación y reuniones han sido muchas, comisiones específicas con los partidos, con el equipo redactor, 5 talleres temáticos abiertos a la ciudadanía, medio ambiente, vivienda, actividades económicas, patrimonio, dotaciones, equipamientos. Se buzoneó un tríptico, se hizo una presentación en Zelaieta, toda la documentación ha sido publicada en la web municipal. La ciudadanía ha podido presentar sugerencias y alegaciones, muchas de las cuales se han tenido en cuenta y se han incorporado a este plan. Son 11 años de un proceso de avance, preavance, aprobación inicial el 15/7/2022 y la aprobación provisional el 29 de julio del 2024. Hoy, 28 de mayo, debatimos la aprobación definitiva desde la aprobación, perdón, desde la aprobación provisional se han incorporado mejoras muy importantes. No voy a entrar a detallarlas, pues se nos han explicado en la Comisión de Territorio del día 22 de mayo. El planeamiento municipal es la principal competencia que asume un ayuntamiento. Es una competencia exclusiva del ayuntamiento. Está sujeta a las normas sobre ordenación del territorio, sobre suelo o sobre medio ambiente, por ejemplo, y define principalmente los diferentes usos que se le da al suelo. Pero lo fundamental para conseguir un buen plan general es que esa definición física del municipio responda a las necesidades e inquietudes de sus ciudadanos y ciudadanas y que sirva para promover que las relaciones sociales se consoliden y para favorecer la mejora constante de la calidad de vida de la ciudadanía. El Plan General de Ordenación Urbana debe de tener en cuenta todas las variables para la vida en sociedad, las comunicaciones y la movilidad, los servicios sanitarios, sociales o educativos, la necesidad de vivienda, el desarrollo de la actividad económica o la sostenibilidad y el medio ambiente y natural, entre otros objetivos. Y en opinión del Grupo Socialista del Ayuntamiento de Amorebieta, esta propuesta, este plan responde a esas inquietudes y necesidades. Han sido 11 años de trabajo para superar las normas subsidiarias que regulaban el planeamiento en el municipio. Y tras este periodo, hoy podemos afirmar que tenemos una buena planificación que hará que Amorebieta avance y haga frente de mejor manera a los retos futuros. Desde el inicio de los trabajos para elaborar este Plan General de Ordenación Urbana que se somete ahora a aprobación, Amorebieta se fijó como principal objetivo satisfacer las necesidades generales del municipio y las personas que vivimos en él, que se puede resumir en los siguientes principios rectores del plan. Obtención de infraestructuras y equipamientos que permitan desarrollar todas las potencialidades humanas, trabajo, ocio, desplazamiento. Ordenación del suelo residencial para atender las necesidades de la población del municipio. Regulación y ordenación del suelo de actividades económicas para atender como mínimo a las demandas empresariales sin descartar nuevas implantaciones. Protección del patrimonio cultural, medioambiental y paisajístico. Para dar respuesta a estos principios, el plan recoge los siguientes objetivos específicos. Cohesión y colmatación de la trama urbana del casco urbano. Regeneración urbana, Tantorta, Estepe, Montorra. Adaptación de los núcleos rurales a la Ley 2/2006 del 30 de junio del suelo y urbanismo. Como criterio de desarrollo se establece que el crecimiento ha de ser sostenible y el plan pretende un modelo de ciudad compacta, colmatando espacios, dando coherencia a la trama urbana, procurando la menor colonización posible de nuevos suelos. Además, en el suelo no urbanizable se tienen en cuenta las características intrínsecas del territorio y la regularización de los planes territoriales sectoriales que les sean de aplicación. Además, se establecen los siguientes objetivos ambientales. Lograr un uso equilibrado del territorio, fomentar el consumo responsable de los recursos naturales, mejorar la calidad paisajística del entorno, Detener la pérdida de diversidad biológica mediante la protección y la restauración del funcionamiento de los hábitats y ecosistemas. Alcanzar un buen estado ecológico de las masas de agua e impedir su deterioro. Mejorar la calidad del aire y limitar las emisiones de gases de efecto invernadero. La memoria del plan recoge un complejo diagnóstico sobre la situación general del municipio, desde la situación demográfica y su posible evolución al desarrollo económico, la situación sociolaboral de los ciudadanos y ciudadanas, las necesidades sanitarias o de escolarización, el análisis del parque residencial, el ocio, el tiempo libre, el tejido asociativo y los equipamientos, las infraestructuras, las redes de transporte o de abastecimiento. Con todo ello, el Plan General Urbano asume como criterios orientativos los principios de desarrollo sostenible, subordinación al interés público, la competencia del planeamiento urbanístico y la coherencia de la ordenación urbanística y participación ciudadana. Así, como decía anteriormente, el Plan General Urbano de Amorebieta opta por un modelo que toma como fundamento la concentración de usos y actividades y consumo mínimo de suelo, pero matizado por las conclusiones extraídas de las fases anteriores en lo relativo a la satisfacción de las necesidades de la población del municipio, y es compatible con el planteamiento de los municipios colindantes. El Grupo Socialista votará a favor de la aprobación de la propuesta que se nos presenta, porque creemos que sí responde a las necesidades de la ciudadanía de Amorebieta. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Alicia. Aldeko botoak? Kontrakoak? Hurrengo puntura joko dugu, laugarrenera. 2026ko 1421en alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kredituak gehitzeko 2026garren lehenengoko espedientea onartu zen. Miren, mesedez. Kaixo, egun on danori. Bueno, dekretu horretan agertzen dan moduan, 2026ko apirilaren 20an Eusko Jaurlaritzako Azpiegitura Baliabide eta Teknologien Zuzendaritzak emandako ziurtagiria jaso zen, Udaleraiki 2026 ekimenari dagokionez Amorebieta Etxandoko Udalak aurkeztutako proiektuaren eta zenbatekoen onarpenaren berri ematen zuena. Eta Eusko Jaurlaritzak finantzatu beharreko zenbatekoa 100.000 euro pasatxokoa zan. Eta egin izan dana da, kreditu hori gehitu aurrekontuan, bai sarreretan eta baita gastu proposamenetan. Eta diru laguntza honen xedea da Larrea Eskolako lehen hezkuntzako eraikineko erreparazioak egitea. Bigarren puntu, osea, bosgarren puntura joko dugu. Aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Kreditu gehigarria, bigarren espedientea eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez. Bai, kasu honetan da, martxoan 27an egin zen osoko bilkuran hasiera batean onartu zen, 2026ko Amorebieta Etxandoko udal aurrekontua aldatzea, kreditu gehigarrien bigarren zenbakiko espedientean, jendaurrean ikusgarri jarri zen apirilaren 10ean, argitaratutako Bizkaiko aldizkari ofizialean, iragarki batez, eta ez da jaso erreklamaziorik, eta erabaki hori behin betikotzat jotzen da, eta hau argitaratu zen berriro ere behin betiko onarpena, Bizkaiko aldizkari ofizialean maiatzaren 13an. Asko, Miren. Seigarren puntua, 2026ko aurrekontua betearazteko udal arauaren 20. artikulua diru laguntza izendunak behin betiko onartu izanaren berri ematea. Durangaldeko enpresen ekimena. Miren, mesedez. Bai, bueno, honek ere, aurreko prozesu berdina jaso du, martxoaren 27an egindako osoko bilkuran, behin behinekoz onartu genuen, aurrekontua betearazteko udal arauaren 20. artikuluaren aldatzea, jarri zan jendaurrean, behin aldizkari ofizialean argitaratuta, ez da egon erreklamaziorik eta behin betikotzat jotzen da ebazpena, eta baita ere argitaratu zen maiatzaren 13an. Eskerrik asko, Miren. Zazpigarrena, 2026ko 1371 hirurogeita hamaikaren alkatearen dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gehigarrien 2026ko hirugarren espedientea onartu zen. Miren, mesedez. Bai, kasu honetan, 261.500 euro gehitu dira erremanentetik nagusiki langileen soldaten igoeretarako, eta kontu hartzailetzaren etengabeko kontrol txostenaren arabera, erabili daiteke diru hori, eta aurrekontu honek ez du udalaren finantza iraunkortasuna arriskuan jartzen. Mila esker. 2026ko 1326 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez gorabehera ebatzi eta 2026ko 42 fakturen zerrenda onartu zen. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2026garren lehenengoko espedientean, interklabe martxokoa eta hurrengo puntukoa apirilekoa da, azaldu bisek atera mesedez. Bai, bueno, hau batzordean ere komentatu genuen, baino pixka bat kontu hartzaile eta idazkariaren artean eta baita ere proposamena jasoz, errazteko prozedimentuak eta ordainketa faseak, segun eta zer nolako fakturak dian, kontu hartzailetzako eginkizuna ez dutenak betetzen, berez dagokion organoak onartuko luke. Horregaitik kasu honetan egin dana da alkatetza bitartez, onartutako alkate dekretua da, eta bueno, kontu hartzailetzaren eginkizuna ez betetzearen espedientearena, eta ondoren hurrengo batzordean eta udalbatzan onartuko da, bale? Kasu konkretu hau, da, Interklaberen martxoa eta apirileko fakturak, dakizuenez Interklabe da, musika eta dantza klaseak Zubiaur musika eskolan ematen dituen enpresa, fakturak dira, 50.833 eurokoak, bakoitza, eta aurtengoak. Bale? Teknikariaren txostenak esaten duen bezala, zerbitzuak, enpresa isleipendunarekin zeukan kontratua, zerbitzu horiek lizitatzeko beste prozesu bat, ireki bazan ere, ordura arte indarrean zegoen kontratua amaitu zenean, prozesu hori izapidetzen ari izan, eta aurreikusita zegoen kontratu berriaren hasiera data izatea 2026ko maiatzaren 1. Ez da izan bata, hor, lizitazioa bukatu zan, baino, barkatu, hori da, lizitazioa bukatu zan, baino sinatzea falta zan. Orduan, faltako litzateke seguraski maiatzeko, faktura bat, bale? Baino, kontratatutako zerbitzuen funtzionamendua, guztiz normalak izan dira, zirkunstantzien, bilakaerarekiko etenik gabeko egokitzapen beharrezkoak frogatzen, dituzte eta zerbitzuak, ematen jarraitu du. Enpresak, aurkeztutako faktura ordaintzea proposatzen du beraz teknikariak. Kontu hartzailetzaren txostenak esaten du, esplikatzen ditu gertakari eta araudiak beti bezala, arloko teknikariaren txostena ere aurkezten du, aurrekontu kreditu nahikoa eta egokia badagoela aztertzen du, baita ere esplikatzen du eskuduntzaren, gai hori kasu honetan alkatetzarena dala beti ere, eta hori, orduan hau da martxoko faktura. Eta hurrengo puntuan da berdina, baina apirilekoa. Kontratua aste honetan sinatu da, beraz maiatzekoa osea, ekarriko dugu hurrengo plenoan. 10. Osoko bilkurari gastuen eta diru sarreren betearazpenaren berri ematea. Bai eta 2026ko lehenengo hiruhilekoari dagozkion diruzaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Mira, mesedez. Bai, hemen, bueno, hiru hilero aurkezten dugun bezala, aurkezten dana da aurrekontuaren gauzatzeari buruzko datuak, ekitaldi arruntekoak, itxita dauden ekitaldietakoak eta, hurrengo, multzo batzuei dagozkienak. Eta baita ere diruzaintzako mugimendu eta egoerari buruzkoak, akta, arkeoak eta gainontzeko. Mila esker. 11. Osoko bilkurari kontu ematea betebeharrak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2026ko lehenengo hiruhilekoari dagokion txostena. Miren, mesedez. Hau ere hiru hilero aurkezten dana da, kasu honetan da urtarrilaren 1etik, martxoaren 31 bitarteko epeari dagokiona, aurtengoa, eta, aztertzen dira egindako ordainketak edo fakturak, bale? Egindako ordainketen azterketa egiterakoan, guztira egindako 937 ordainketetatik, diala 5.600.000 pasatxo, 97%, 910 ordainketa legez ezarritako epean egin dira eta gainerako 3%, hau da 27, epez kanpo. Zenbatekoak kontuan hartuta, epean egindakoak dira 98%. Aztertuta aldian edo epe horretan egindako ordainketak, 910 ordainketa horiek. Fakturen 93%, 757 faktura, erregistroan sartu eta legezko 30 eguneko epearen barruan onartu dira, eta legezko epeak betetzea errezten du. Aldiz, 17%, 153 faktura, ia 1 milioi euro, onartu dira, 30 egunak igaro ondoren. Eta atzerapena berreskuratu ahal izan da ordainketa fasean, hau da, kontu hartzailetza edo diruzaintzako atal horretan. Eta ordainketak legez ezarritako 60 egun horien barruan egin dira. 27 faktura horiek legezko epetik kanpo ordaindu diranak. Kasu honetan, 23 faktura, hau da 85%, legezko 30 egunak igaro ondoren onartu ziran, eta ez da posible izan epeak berreskuratzea ordainketa fase horretan. Eta horietako 6 iritsi zian, 60 egunak pasa ondoren. Aldiz, beste 4 fakturak, 15%, diala 5.000 euro, erregistratu zirenetik 30 egunen barruan onartu ziren, baina atzerapena ordainketa fasean izan da. Epean ordaindutako fakturen zenbatekoa, gorantz jarraitu du aurreko aldietan bezala, bale? Ondorioztatzekoak, aldiaren amaieran, martxoaren 30ean ordaintzeke dauden fakturen, a ber, itxoin, hemen ja, daukat kakao bat buru minetan, eh? Pa, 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 pa. Bale. Martxoaren 31ean zeuden fakturak oraindikan ordaintzeke zeudenak, dia 475, 3.200.000 euroko balioarekin. Legezko ordainketa epearen barruan daudenak dia 405, eta zenbatekoa kontuan hartuta, ia 2.800.000 euro dira, bale? Eta legezko ordainketa alditik kanpo dauden eragiketak, 60 faktura daude, liratekela, 427.000 eurokoak zenbatekoan. Ordaintzeko bataz besteko epea, izan da 19,76 egunekoa. Hau, esplikatu nun baita ere batzordean, baina urtero gertatzen da lehenengo hiruhilekoan igo egiten dela. Hala ere, marjina handia dago 30 eguneko epe horretatik. 12. puntua, ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2026ko 1314 alkatearen dekretoa. Esther, mesedez? Bueno, pilo bat ezkontza, eh? Daukogu temporada de bodas. Bai, honek ez dit pasetan, ez, omen daik. Lehenengo, Ander Uriarte Pujanan zinegotziaren esku ixtea, IG eta N M V L-ren arteko ezkontza maiatzaren 22an, ordu batetan. HFL eta G S M-ren arteko ezkontza ekainaren 12an ordu batetan, MSP eta A C M-en arteko ezkontza ekainaren 22an hamabi terdietan, eta RBA eta S E arteko ezkontza ekainaren 22an ordu batetan. Bigarren, Jon Artabi Irustaren zinegotziaren esku uztea, IMA eta A P M-ren arteko ezkontza maiatzaren 30ean, hamabietan, AC eta L A S-ren arteko ezkontza maiatzaren 30ean hamabi terdietan, eta JLMA eta M A-ren arteko ezkontza maiatzaren 30ean be bai, ordu batetan. Ah, ez, eta laugarrena, H, R H eta A L C-ren arteko ezkontza maiatzaren 30ean be bai, ordu bat eta erdietan. Osea, lau ezkontza egun berdinean. Hirugarren, Alba Gutiérrez Gómez zinegotziaren esku uztea, OZA eta M P R-en arteko ezkontza ekainaren 12an, hamabi terdietan. Eta azkenengoa, Anartz Gandiaga Zarazua zinegotziaren esku uztea, VMO eta A M S-ren arteko ezkontza ekainaren 26an, ordu batetan. Eskerrik asko, Esther. 13. puntua, alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Esther, mesedez. Bai, tokiko gobernu batzordeak 2026ko apilaren 24tik maiatzaren 22ra hartutako erabakiak zerrendatuko dugu. Lehenengo, obra lizentzia 12. poligonoko 78garren lurzatian eraikitzeko abeltzaintzako estalpe bat, lanabesentzako txabola bat, negutegi bat eta instalazio osagarriak eta zerbitzuak. Bigarren, Esleitu Urgoso kiroldegiko saskibaloi kantxan ekipamendurako memoria baloratuan deskribatutako hornidura, instalazioa eta mantenimentua. Hirugarren, onartu Urgoso kiroldegian estalkian eguzki instalazio fotovoltaikoa jartzeko proiektua. Laugarren, obra lizentzia Belatxikieta kaleko 7. zenbakian dagoen eraikinean igogailua jartzeko. Bosgarren, onartu Garitako landa guneko 72. lurzatian familia biko etxebizitza eraikitzeko obrak gauzatzeko proiektuaren bigarren eranskina. Seigarren, lizentzia Amorebieta-Etxanoko 18. poligonoko 129. lurzatian dagoen nekazaritza eta abeltzaintzako nabea handitzeko eta dauden nabeak legeztatzeko. Zazpigarren, akatsa zuzendu 2026ko maiatzaren 8an egindako tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakian, obra lizentzia Belatxikieta kaleko 7. zenbakian dagoen eraikinean igogailua jartzeko. Zortzigarren, obra lizentzia Santa Luziako landaguneko 78. lurzatian familia bakarreko etxebizitza bat eraikitzeko. Bederatzigarren, Amorebieta-Etxanoko 224. zenbakidun erregistroko finka bereizteko lizentzia. Hamargarren, Esleitu Amorebieta-Etxanoko Zubiaur Musika Eskolako Musika eta Dantza Eskolak emateko zerbitzuaren kontratua. Hamaikagarrena, luzatu Amorebieta-Etxanoko udal kirol instalazioak garbitzeko eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua. Hamabigarrena, luzatu San Juango eta Bernagoitiako edateko ura tratatzeko araztegiak eta Oromiñoko ponpaketa ustiatu mantentze lanak burutu eta artatzeko eta laguntza teknikoa emateko kontratua. 13., onartu 2026. urterako lan eskaintza publikoa. 14, onartu EEU Egikaritze unitateko zuzkidura jarduketaren birpartzelazio proiektuaren dokumentu juridiko osagarria. 15, obra lizentzia San Miguel landaguneko 77. lurzatian familia biko etxebizitza bat eraikitzeko. 16, hasiera batean onartu La Tejera parkean estalki bat egiteko obrei dagokien udal proiektua. Eta 17, hasiera batean onartu Gembarrena auzoko Juan 23 kalean estalki bat egiteko obrei dagokien udal proiektua. Eskerrik asko, Ester. 14. puntura joko dugu, erakundearen adierazpena, maiatzaren 17an LGTBIQ plus fobiaren aurkako nazioarteko eguna. Jon, mesedez? Bale, egun on berriro, nik euskeraz irakurriko dut eta Alicia gero erderaz. 1990eko maiatzaren 17an Osasunaren Mundu Erakundeak homosexualitatea buruko gaixotasunen zerrendatik ezabatu zuen. Mugarri garrantzitsua izan zen, izan ere LGTBIQ plus pertsonen eskubideen aitortzan urrats erabakigarria ekarri zuen. 2005etik egun hau LGTBIQ plus fobiaren aurkako borrokarako eguna bihurtu da. Urte hauetan hainbat aurrerapen egin dira lege eta gizarte esparruetan, eta horren ondorioz babes handiagoa eta aitortza handiagoa eman zaio sexu eta genero aniztasunak dakarren aberastasunari. Ikuspegik argitaratutako azken inkestan islatzen da euskal herritarrek aniztasunaren aldeko jarrera dutela gehien bat. Zehazki, EAEko pertsonen 77,8k dio nahiago duela askotariko gizarte batean bizi. Hala ere, aurrerapen horiek oraindik ere kezkagarriak diren errealitateekin talka egiten dute. Azken datuek erakusten dute diskriminazioak bere horretan dirauela. Zehazki, Euskadin biztanleen ehuneko 15 inguruk adierazi du azken urteetan diskriminazioaren bat pairatu duela. Egoera horien ehuneko 76 baino gehiago ez dira salatzen eta horrek zuzenean eragiten die LGTBIQ plus pertsonei. Zenbait kolektibok, hala nola trans pertsonek, lesbianek, adinekoek, arrazistek edo desgaituek, zailtasun handiagoak dituzte oraindik askatasunez eta berdintasunez bizitzeko. Kasu askotan, gainera, egoera horiek areagotu egiten dire diskriminazio faktore desberdinen konbinazioaren ondorioz. Errealitate horien aurrean erantzun espezifikoak eta egokituak eman behar dira. Azken urteotan, gorroto diskurtsoek eta espazio publikoetan gertatzen ari diren erasoek gora egin dute, eta horrek agerian uzten du urratsak ematen ari diren arren, benetako berdintasuna oraindik ez dela lortu. LGTBIQ plus pertsonen eskubideak defendatzea giza eskubideak defendatzea da. Aniztasuna bermatzea, diskriminazioari aurre egitea eta ingurune seguru eta errespetuzkoak eraikitzea da. Izan ere, gizarte bidezkoago, anitzago, inklusiboago eta berdinzaleago bat eraiki ahal izateko, ezinbestekoa da pertsona oro askatasunez, ikusgarritasunez eta eskubide guztiekin bizitzea. Eusko Jaurlaritzak beste behin berretsi du pertsona guztien eskubideen defentsarekiko duen konpromiso irmoa, salbuespenik gabe. Horretarako,. politika publikoak garatzen eta ezartzen ari da. Era berean, sarea sendotzen eta berdindu zerbitzua bezalako zerbitzuak indartzen. Helburua da LGTBIQ+ fobiari modu egituratuan aurre egitea. Eta orain Aliciak erderaz irakurriko du. Eskerrik asko, Jon. El 17 de mayo de 1990, la Organización Mundial de la Salud, OMS, eliminó la homosexualidad de la lista de enfermedades mentales, la cual supuso un hito, ya que se reconocieron los derechos de las personas LGTBI+. Desde 2005, este día se ha convertido en un día de lucha contra la LGTBIQ+ fobia. Durante estos años se han producido varios avances en ámbitos como el legal y social, que han llevado a que haya más protección y mayor reconocimiento a la riqueza que supone la diversidad sexual y de género. En la última encuesta publicada por Ikuspegi sobre percepciones y actitudes en torno a la discriminación de Euskadi, EPADE 2025, se refleja que la ciudadanía vasca expresa una actitud mayoritariamente favorable hacia la diversidad. En concreto, el 77,8% de personas vascas dice preferir vivir en una sociedad diversa. Sin embargo, estos avances chocan con realidades que todavía siguen siendo preocupantes. Los datos más recientes muestran que la discriminación sigue presente. En concreto, en Euskadi, cerca de un 15% de la población afirma haber sufrido algún tipo de discriminación en el último año y más del 76% de estas situaciones no se denuncian, lo cual afecta directamente a las personas LGTBI+. Determinados colectivos como las personas trans, las lesbianas, las personas mayores, racializadas o con discapacidad siguen encontrando mayores dificultades para vivir con libertad e igualdad. En muchos casos, además, estas situaciones se agravan por la combinación de distintos factores de discriminación. Ante estas realidades es necesario ofrecer respuestas específicas y adaptadas. El aumento de los discursos de odio y de las agresiones en espacios públicos que se están dando en los últimos años evidencia que, aunque se van dando pasos, la igualdad real aún no se ha alcanzado. Defender los derechos de las personas LGTBIQ+ es defender los derechos humanos, es garantizar la diversidad, enfrentar la discriminación y construir entornos seguros y respetuosos. Porque una sociedad más justa, diversa, inclusiva e igualitaria solo es posible si todas las personas pueden vivir libres, visibles y con plenos derechos. El Gobierno vasco reafirma un año más su firme compromiso con la defensa de los derechos de todas las personas, sin excepción, a través de la implementación y desarrollo de políticas públicas, de la red Era Berean y el fortalecimiento de servicios como Berdindu para abordar la LGTBIQ plus fobia de manera estructural. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Eta gaurko azkenengoko puntura joko dugu eskariak eta galderak. Baten batek badeko zer esanik? Bueno, ba, bukatutzat emango dugu gaurko plenoa. Orain.